Frontoia gonzan Zamudion Frontoi txiki bet. Ni akortanaz, Zamudioko lehenengo frontoi txiki izanean, egin zan, herriko albainlegaz, eta jentea lagundu egiten, merkea urten dien, edo, vamos, ez egoan dirurik. Eskolanik izan egon da, basarri bakotxeko gituen igual egun bihin behar. Bakotxeko, bate jote mazan egun bien, urrungo basarriko beste egun bien, eta lan. Eta akortan zelan, izan holan zulu bat, eta sartu zen, periodiko batzuk, oinetan, eta txampon batzuk egota ziren. Txamponak izan ziren oso gitzi, Hori zuloa zetako? Zuloa, han... Hore egiten deren moduen, egon diten seinale bat, inoz altzetamada edo, egon diten han periodikoe, hartzeko edonekoa edo, Nozin zain jakiteko edo lan izan. Kaja baten barruen, eta gero zementua edo, bai. Zamudio kasu. Eta Zamudioko plazia be egin zan. Osa, que Zamudioko biztaleak ez. Ze, por ejemplo, honek izin bauen joan biharrean dabilelako, beste obreru bet herriko eriari ordaindu inbiadotzo zen. Ez egon dirurik. Iteko plazea.